Bilboko ieslari eta presoi bat naiz, Josu Amantezar naiz izena bizenekoa, baina nire lagunek eta nire txaiek ere Txirlaz ez izenez ezagutzen naute. 1983an, Ipar Euskal Herrira jo behar izan nuen ihes egiten jazarpen politikotik, eta han nengoela ezagutu nuen estatu terrorismoaren urte gordinenak. Testuinguruan jartzeko atzera egin beharko nuke pixkat, nik heldu nintzen iparraldera 1983ko udaldean, eta udazkenean baitu egin zituzten Josi eta Josian, Lasa eta Zabala. Oso ondo gogoratzen naiz egun horretaz, zeren eta ni nengoen afaltzen beste refuxiatu baten etxean, Tolosako baten etxean, beste lagun batzuekin batera, eta beraiekan azaldu ziren eskatzeko beste refuxiatuari kotxeko giltzak. Ikusi nindutenean esan zidaten beraiekin joateko, festa batetara, eta esan nien ezetz, kasualitatez hurrengo egunean familiaren bizitan eukalako. Orduan ezetz esan nien, eta joan ziren, eta hurrengo egunean gertatu zitzaidan gauza oso bitxia. Eltzerakoan Donibane Loitxuneko tren geltokira, hor zeuden 3 tipo, altuak, indartsuak, morenoak, oso itxura txarrekoak, eta zeuden urduri begiratzen trenaren ordutegia. Atentzioa deitu zidaten, baina karo, nik ez nuen ideiarik zer gertatu zen Josin eta Josianekin gau horretan. Hor zeuden, sin más, moskeatu nintzen, eta familiarekin elkartu eta zanien, geratu hemen, taberna batetara lagundu nien, eta ni huelta bat eman nuen, Donibane Loitxunetik, eta ikusi nuen kotxe batean, R12 batean, berde batean, zeudela beraiek. Hurrengo egunean komentatu nien, egun berean, hurrengo egunean komentatu nien beste refuxiatuei, eta handik egun batzuetara atera zen berri bat eginen, non esaten zuten kotxe susmagarri bat ikusi zutela hainbat herrietatik bueltaka, eta zen R12 bat, R12 berde bat. Hori horrela gertatu zen, ez genekien eserrez, handik 2 edo 3 egunetara beraiekin bizi zen beste refuxiatu bat, jakinaren gainean jarri zitzaigun, esanez, ez zirela saltzen, etxean. Eta gero bakigu zer gertatu zen, nola baitu zituzten, torturatu eta hil egin zituztela. Handik hori gertatu zen, baiketa hori gertatu zen urrian, udazkenean. Eta handik 2 hilabetera, abenduan edo, hil egin zuten Oña Ederra, katu guretzat. Hil zuten egunean berarekin geratuan nengoen ni. Arratsalde batean zen, geratu ginen, eta lan egiten zuen bera taberna batean, Kaiet tabernan. Joan nintzen tabernara, eta hango jabeak esan zidan, oraindik ez da azaldukatu, baina azaltzear da. Banoa tabako erostea, handik 200 metrora. Joan nintzen tabako erostera, eta itzultzerakoan, hilda zegoen lurrean, zerraldo. Orduan, libratu nintzen ere por los pelos. Han liatu zen, kristona, amaitu ginen, errefuxiatuak, borrokan, zerresekin, ni puskatu zitzaidaten, Oña, hainbat lekuetatik, nire etxeko beste lagun bati begian, kriston golpe eman zioten, beste bati saieskietan, eta, gure etxeko guztiak geunden destrozauz, movida horrekin. Garai horretan, euskarazko barnetegi batean nengoen,
Eta, bueno, ja, ekintza batetik bestera, gero beste ekintza batzuk egon ziren. Saiatu ziren baitzen Larretxea Goñi, PMko buruzagi bat, baitu zuten Marei, eta, bueno, eta gero beste ekintza batzuk egon ziren, ni kontatzen dizkizuet, pixka bat bizi izan ditudanak hurbiletik, hiltzatutak gogoan ditudanak. Bada, bueno, esan bezala, euskarazko barnetegi batean nengoen, eta guia guardiak egiten genituen gauero egiten genuen guardia, ja bagenekielako zeo zer gertatuko zitzaigun, zen eta jendarmeak etorri ziren baserrira, esanez, aurkitu zutela kotxe bat, Espainiako matrikulakin, pila batzuk zeuskala, de petaka, eta pentsatzen zutela de Cegasa markakoak, Espainiako marka bat. Eta pentsatzen zutela ekintza bat egin nahi zutela gure aurka, baserriaren aurka. Orduan guardiak egiten genituen. Total, Tigre hil zuten egunean, aurreko gauan ni guardia egiten egon nintzen beste persona batekin, ohean nengoela, altxatu ziren lagun guztiak, eta gu ohean geunden oraindik, eta, bueno, lo egin gabe geundelako. Eta nazaldu zitzaidan Tigre. Txirlas, venga, altxatu, joango gara Maulera zeo zer hartzeko, eta bestea zen asteburua zen. Eta zanion, ez, guardia egiten egon naiz gauean, venga, hueltatxo bat, ez, ohean nengola entzun nuen, zarata bat. Bomba zen, bera, kanpoan zegoen ogitarteko bat jaten, atarian, baserriko atarian, botazioten tiroa, sartu zitzaion aldamenetik, eta geratu zitzaion alde honetan, bihotzean eman zion. Orduan, karo, egin zuen keinu ies egiteko, baina baserriaren barruan erori zen, hilda. Orduan ja, bueno, amaitu genuen kursilloa, utzi genuen, ja, bertan bera, eta, bueno, gal taldeak, talde terroristak, jarraitu zuen ekintzak egiten, errefusiatuen kontra. Eta hori dela eta, handik 2 urteetara, 1985ko martxoaren 4 edo 5 zela uste dut, nire kontra egin zidaten atentatua. Gogoratzen naiz oso ondo egun horretaz, zen eta egun batzuk lehenago, bat edo bi lehenago antolatu genuen errefusiatuen eguna. Ni nengoen antolakuntzan, dena montatzen egon ginen, eta ekintzan, eraurkako ekintza egin zuten egunean, ja amaitu genuen. Egon ginen uste dut izan zela Asparren izeneko herri batean uste dut egin genuela errefusiatuen egun hori, eta hueltan, gauean, gaueko arratsaldeko 8 inguruan izango ziren, eta Baionara heldu, eta topo egin nuen etxeko lagunekin. Karo, nire etxean bizi ginen guztiok ez genituen paperak, legalak. Batzuk oraindikan bazeuden hor erdi klandestinoa gurekin bizitzen, eta horiek joan ziren paperak suprefekturara paperak eskatzera, tramite egitera, eta zeuden ospatzen. Claro, etxetik ia atera gabe, hainbat denbora egon ziren, eta bueno, egun horretan ospatzen zeuden. Eta ninen torren oso nekatuta, eta esan zidate, guazen pote bat hartzea, eta zailo, ezken nekatuta nago, etxaldera joango naiz. Venga, pote bat eta denok etxera. Bueno, bale, joan ginen tabernara, lagunekin tabernara, hor barran geundela, eta zani, bueno, komunera noa. Eta komunerako bidean, karo, zen taberna bat Paneko kaletik, zeukan zagera bat, baina gero beste aldean bazegoen beste zagera bat. Normalean jendeak ez zuen erabiltzen zen eta zen kailejon bat, baina hortikan sartzen zen, igotzen zen solairuetara.
eta komuna kanpoan zeukaten. Orduan, komunerako bidean ninduala, ja, pasatzera ninduan atea, eta konturatu nintzen pertsona bat aurrez aurre, bazerola, arma batekin, eta eman zidan denbora, oiukatzeko kontuz, eta bultzatzeko horrela pertsona hori. Baina, karo, lehenengo tiroa niri eman zidan, bularrean. Eta, bueno, bularrean egon nintzen oso larri zen, eta tiroak geratu zitzaizkidan birikan, eta, bueno, batzuk atera ziren. Zerekin bota zidan? Bota zidan kartutxo berezi bat erabiltzen zuten kartutxo horiek basurdiak harrapatzeko. Eta gero denborarekin Europan eta batez ere Estatu Espainolan debekatu zituzten zen, eta oso arriskutsua ziren ehiztarientzat. Zen kartutxo bat, non barruan zeuzkan bolak, 9 milimetroko bolak, ez dakit 9 edo 10 bolak. Orduan, nola harrapatu ninduen oso gainean, keinu hau egiterakoan, tiro botatzerakoan ez ziren asko ireki kartutxo, bala horiek. Baizik eta harrapatu ninduten nahiko fokalizatuta. Horregatik libratu nintzen, baina oso larri egon nintzen, ospitalean, eta bar. Ja, ospitalitika, egon nintzen Bordelen, ospitalean, handik ekarri, eraman ninduten, ebakuntza egin zidaten Baionan, Baionatik helikopteroz eraman ninduten Bordelera, eta Bordelen egon nintzen aste batzuk, ez gogoratzen zen, denbora. Baina ja, handik eraman ninduten berriro Baionara, zen eta nengoen lata ematen itzultzeko. Eraman ninduten Baionara, eta gero Baionan ere lortu nuen alta ematea. Ja, aspertuta ja sendagile guztia, ja kalera bidali ninduten. Eta kaletik, kalera ja ninduala, ni bakarrik, eman zidaten alta, atera nintzen ospitaletik, atoaletxe. Eta joan nintzen oinez, paseatzen Paneko karrikaraino. Eta joan ikusi ninduten errefusiatu batzuk, hombre, alta eman dizute, bai, eskatuta hainbat aldiz, aspertu dira eta eman didate. Orduan beraiek, eraman ninduten, gero Monbar tabernan hil zuten. Legra, eskumotz deitzen genion bat, falta zitzaizkion behatz batzuk, beltza eta potros. Eta Legra eta eskumotz uste dut, eskumotzak eraman ninduten etxeraino kotxez. Eta handik ja horiek aste batzuetara hil zituzten, ni nengoen etxean rekuperazioa egiten, egon nintzen nahi denbora luze osatzeko. Eta gogoratzen naiz, etxetikan hori hil zituztenean joan ginen ikusteko non zeuden, Monbar Paneko karrikan, eta hor zeuden eskabetxina bat egin zieten hauei. Hori da pixkat nire historioa, datorren martxoaren lauan 40 urte beteko dira, nire aurkako ekintzak izanetik. Nirekin batera hil zuten, baina harinki edo hil zuten Gotxon Zabaleta, beste refusiatu bat. Paperak jaso berriak edo jasotzeko egin zituen tramiteak, hori erean zegoen. Gogoratzen naiz, hor zeuden Troitiño anaiak eta hainbat lagun, eta Txomin Troitiño ikusi ninduenean, etorri zitzaidan txuri-txuria zegoen, eta jarri zidan zapi bat, pixkat oso odoltuta nengoen, eta esan nion, ostia, eman zidan musu bat, eta esan nion, ostia, hemendik ainak naiz irtengo bizirik, esatzen nuen hilgo nintzela, ikusita bestea musua ematen, eta ematen zuen agurtzen ari zela. Eta izan nuen suerte handia, atera nintzen bizirik, eta gertatutak, tartean ere, ni ospitalean nengoela ere, beste ekintza batzuk egon ziren, hil zuten
egineko ordezkaria, eta hil zuten hori, hil zuten txato, hil zuten jende pilo bat, gero iparraldeko beste persona batzuk, izan zen garai bat oso odoltsua. Deitzen zitzaion garai horri beruneko urteak, zeren gatikan izango zen. Egia da, erakunde politiko-militarrak, eta militarrak ekintza haundana egiten zuen, baina beraiek ere ez ziren atzean geratzen, ez. Eta hori da, ni dudana gogoan. Gero, esan beharko nuke ere, esan nahi dut, hango polizien jarrera zen beste aldera begiratzekoa. Ekintza bat gertatzen zenean, beste aldera begiratzen zuten, eta jartzen zutenean dispositibo bat, deitzen zitzaion Operación Jaula, bizteko, jendea ISS egiteko, ekintzak egiten zituztenak eta bar, azkenean beti geldiarazten zituzten errefuxiatuen kotxeak. Beti. Eta miaketa egiten zieten eta bar. Polizien jarrera oso pasota. Justiziarena lotxagarria zen eta justiziak izan zituen kasuak eskuartean hainbat persona atxilotuta, niri esaten zuten tiroak bota zizkidala La Dama Negra famatu hori, eta emakume hori egon zen atxilotuta eta denbora gutxi eman zuen espetxean eta askatu zuten. Gero Larretxea Goñi eta politiko-militarreko buruzagia baitzea saiatu zuten geoek, horiek ere kaleratu horiek ez zuten espetxean sartu, atxilotu bai, askatu, eta gero egin zitzaien epaiketa bat, eta ez ziren azaldu. Eta horietako bati zigortu zuten hilabete batzuek, espetxeko hilabete batzuk, normalean gainera ez ziren sartzen, hainbat oso kondena gutxi zelako. Eta gero, estatuen aldetik, estatu espainiarrak esaten zuen, betikoa, ojo por ojo, eta gainera beraiek zeuden antolakuntzan, bete-betean, baina Frantziako gobernuak momentu batean Mitterrandek irabazi zuenean hauteskundeak kanpainan esaten zuen Frantzia izango zela babesleku bat oprimituentzako. Orduan, iparraldean elkartu ginen, berak irabazi zituen hauteskundeak 1980 batean. Zer gertatu zen? Urte horretan eta urte horietan, 80ko hamarkadaren hasieran jende asko joan ginen iparraldera. Errepresioa areagotu zen eta jende pilo bat joan ginen iparraldera, eta jende asko itzuli zen Ameriketatik. Batzuk zeuden Venezuelan, beste batzuk Mexikon bizitzen, eta itzuli ziren. Pentsatuz, Mitterrandek esandakoa egia izango zela. Eman zizkiguten paperak, garai batean, baina paper horiek erabili zituzten hango funtzionarioek, hango poliziak eta gal taldei emateko. Galeko hainbat zuloetan aurkitu zituzten gure fitxak. Fitxa, argazkiak, guk ematen uzten genuena subprefekturan. Subprefektura zen gobernu zibila bezalan, hemengoa bezala. Eta, jakin genuen paperak, poliziak batzuk ere, frantsesak, saltzen zizkietela Amedo eta Amedoren taldekoei. Garai horretan, esan bezala, hasieran Mitterrand pixkat beldurtuta zegoen edo, ez zuen jale horik nahi, baina, klaro, zegoen
en la Internacional Socialista, PSOE-rekin batera. Eta PSOEk, PSOEk asko eta asko eman zion turrada inplikatzeko gure aurkako borrokan, eta hasi zuten, ja 86an, baten bat kanporatu zuten, gero estradizio pare bat edo 3 egon ziren, tartean Bilboko Carlos ez dakiz zer, Uribarriko tipo bat, Gasteizko beste bat, eta beste bat Hernanikoa. Horiek izan ziren lehenengo estraditatuak. Eta gero 87an egin zutena izan zen, benga, jende guztia ahalik eta gehien kanporatu. Orduan, gal taldea baretzen joan zen, azken ekintza egin zuten Goenaren aurka, nik uste dut hori hil zutela euren arteko galen zeudenak eta estatuaren arteko gatazka personal batean zegoelako. Esan zietela, oraino heldu gara, orain amaitzen da, eta hor zeuden Amedo eta beste batzuk, eta horiek nahi zuten jarraitu zen eta karo. Diru asko mugitzen zen movida horrek. Diru beltza. Eta bai, gu beti jakin dugu Frantziako polizia kolaboratzen zela, galeko jendearekin, paperak, gure datu guztiak, gure helbideak, helbidea, gure argazkiak beraiek ez euskatelako, orduan gu aurkitzeko nahiko erreza zen, eta bagenekien, hor zeudela, alde batetik, Guardia Zibila, Intxarrondoko taldea, bagenekien Polizia Nazionala hor zegoela, Indautxuko komisaldegian, bagenekien Geo taldekoak ere zeudela, bagenekien hor ere garai batean berdeak, baino militarrak zeudela, Cesiden bitartez eta bar, eta beste izen batzuekin, Batallón Basko Español, AAA, el GANE, eta bar. Eta gero, bagenekien zeudela hor mercenario batzuk, OAS, talde paramilitarrarekin lotura zukatenak, Mohamed Talbi edalako jendea, eta gero beste mercenario batzuk de tercera división, txapuzeroak eta hau eta bestea. Baina bai, lortu zuten, gu nahi genuen gure espazioa mantendu, gure espazioa gorde, baina egia da, horiek izan ziren oso urte oso gogorrak.